Bueno, lehen hasiko gea beroketa batzuk egiten, bai? Lehenengo lepoak egingo ditugu. Lehenengo alde batea egingo deu, eta gero bestera, bai? Pixkanaka. Orain eskumuturrekin, bai? Lehenengo eskumutur bateri bueltak eman, eta horrengo besteari. Eta orain hasiko gea txorkatinekin, bai? Hanka bati bueltak eman, eta gero besteari, bai? Eta orain hasiko gea lantzen, bai? Lehenengo eskuak altxatu, bai? Hola jarri horizontalki, eta erdian gurutzatu erdia, bai? Lehenengo eskubia gora, eta gero eskubia bera, bai? Hola, aldatzen goaz, bai? Eta saiatu alde zutena, ez sobre exigitu, ez da beharrezkoa, alde zuten tokiren egin, bai? Lehenengoa, eta orain jarriko ditugu besoak gurutzatuta, eta bueltak emango ditugu, bai? Begiratuko dugu pareta batea, eta gero beste paretara, bai? Eta hemen berdina, zerbait mugitu albazute, super ondo. Zerbait txogio mugitu albazute, super ondo. Baina lasai egun, bai? Orainengo eskuak gorea bota, eta bera jaitsi, bai? Hemen gora igotzerakoan, pentsatu behar zute, ari bat duguzutela eskutik tiraka, bai? Orduan, hola jarri, gora behira, eta behera jaitsi, bai? Eta igotzerakoan saiatu tente goten, bai? Indarra egiten igotzerakoan baita. Erresagoa izango da zuentzat, eta lesio gutxiago sortu daitezkeola eginez, bai? Eta orain jaisten ditugu besoak, eta orain hankekin hasiko gea, bai? Lehenengo, hankak igoko ditugu, bai? Itxerita, hanka bat igo, eta gero bestea, bai? Hola, pare bat aldiz egingo dugu, eta listo, bai? Alde zuten tokiraino, ez da behar gorago igotzea, zentimetro bat bali bada mugitzen zutena, zentimetro bat, bai? Ez da zer gertatzen. Orain hasiko gea ibiltzen, bai, aulkian, holako bezalako zerbait, bai? Orduan, gora bota hank, eta hola, bai? Eta orain txorkatillekin berriz ere. Orduan, jarriko gea puntetan, bai? Puntetan hankakigo, hola. Eta orain aldeantziz egingo dugu, bai? Taloiakin, hola, bai? Super ondo. Eta orain, pixka bukatzeko, eta alboak estiratzeko, ingo dugu, hola, bai? Estiratzen dugu. Alde batea, eta gero bestea. Hemen, adibidez ezin badezute buru gainetik pasa eskua, lasai hon egin dezakezutela aurretik, bai? Estiratzen zute hola besoa, eta ez zer gertatzen, bai? Eta beharrezkoa buru gainetik egitea, o doblatzea, bai? Bakarrik saiatzea, horrekin balio, bai? Bueno, eta hau izan da dena. Oso ondo, orain hurrengorekin jarraituko dugu. Hau, pixka zailago izango da, bai? Baina, pentsatu jende guztientzat izateko, eta horregatik pantailan ikusiko duzute bi bideo ezberdin. Koreografia berdina da, aldatzen den bakarra da, bata zutik dagoela eta bestea eserita. Orduan, zuen beharren arabera jarraitu dezakezute bata edo bestea.